Transmisio sailak sortu zen unetik bertsozaletasunan eta bertsogintza mugimenduaren ekosistema osoa elikatzea izan du helburu. Elkarteak bertsolaritza geroratzea helburu duen moduan, transmisio sailaren egitekoa zinez da estrategikoa, bertatik sortzen direlako askotan antolatzaile eta bertsozaletatik hasi eta gehi emaile, epaile eta bertsolari iraino ere. Kontua da, urte hauetan guztiotan lantaldea asko hazi dela eta zorionez hazkuntza hori gogoetaren menpe jartzen ere asmatu dela eta ondorioz gaur egun profesionalizazio puntu altura iritsi den lantalde handi bat daukagu eta ez hezkuntza arautuari bakarrik dagokionez. Transmisio sailak dituen 3 alorretan, bai aisialdian, bai bertsoeskola, tokian tokiko bertsoeskola horietan eta bai hezkuntza arautuan esan liteke maila oso profesionalean ari diren langile eta borondatezkoak ditugula gaur egun eta kasu askotan ohartu direnak bertsogintzaz asko zaratago doazen helburuak betetzen ari direla euren lanarekin. Horri lotua, esan behar da, ez dela bertan goxo geratzeko lantalde bat eta bolada handia daramate euren lanak duen eraginaz jabetuta. Horregatik hezkuntzan duten eraginaz ohartu eta hausnarketa prozesu bati ekin zioten euren eragin hori kontziente bilakatu eta kontzientziatik egin ahal izateko eta horren adibide da esaterako datozen urteotan eta dagoeneko hasia dagoen ikerketa metodologiaren inguruan hasi zena eta formakuntza gogoetatsua duena helburu. Eta transmisio sailak geruzak antolatzen du nolabait bere lana, zabalenetik, hezkuntza arautua den zabalen horretatik esango genuke sakoneraino eta sakontasun horretan bakoitzak hautatzen du zenbateraino murgildu. Hortaz, denborak irakatsi du transmisio sailean behintzat, transmisio saila izaten dela ekosistema hori elikatzen duena, baina askotan bueltan ekosistema bera da transmisio saila elikatu duena. Izan ere, egun hezitzaile eta irakasle ditugun asko eta asko bere garaian ikastetxeetan edo bertsoeskoletan hasitako gazteak dira eta gazte horiek eurak dira bultzakari direnak hobetzen jarraitzeko eta datozen urteak interesgarri joango direla dirudi.